lau kirolari etorri geha, bi arrekautzaile eta bi aizkolari, eta arrekautzaile izango die Aiki Alabak, Ostola Zatarrak, eta gero Zubizarreta eta ni. Eta ingo ditu, danetari ez, 5 metroko alturan eurak ebaki, gero eskuak eragin, golpeta, gero motozorakin ebai, gero lehiaketa bat ingo du, bi bikoten hartin, eta harri gautzaile egingo du, harri guztik erabili ez. Zilindrua, kubikua, bola, erretangulua kuadru ere bai, eta eskuak eragin, bi eskukin, da beno, hoxi izangoa, hola gutxi gura bera jaialdin, zea. Erakustaldi da, orduan saiatzen geha betire, ez oizko gauza jartzen ez. Hombre, normala naiz eta aizkolari bat besten kontra egin, da 8 markorte jarri, baina gu saiatzen geha lan ezberdinak jartzen. Lan esan dizuan bezala, 5 metroko alturako zea hoi, geho esku bakarra, geho golpekare bai, lan ezberdinak ez. Bixet, jentintzako erakargarri bizateko. Alik eta lan hobena eikia junbara plazada beti ez. Eta orduan pike sortzen baldin jentintzako eta hobe. Hola, gauza berdintxo parekatu egiten baldin baina garbi dauna da, dakozun dana eman barrako zula, eta plazan maila bat eman behar dela, bestela ez da baitzen. Beno, gu udaran zehar ez, erakustaldi egiten ibilikea, gaur honea etorri geha masa, eta hainbat erakustaldi bezala, pixka danetik harri desberdinak initea ez, eta hau onduan dakaten hau da udane, ne alaba, 11 urtekoa, eta jaialdi askotan alkarrekin ibitzeke. Jasotze kubikua, kopa, bola, arribaldarra eta retangularra. 20 kilo 26 hortikan. Hau esan bezala nahi alaba da eta esan ziten aita, nik nahi zurekin batea ibili eta iniskon hor harri batzuk oso astunak, behetzako mokuak eta horiekin ibiltzen da. Gero aurrerantzian ez tekiz egingo, baina momentuan fizikoa baka eta guztu ibiltzea eta oitxu. Hombre, altxa batentzako posgarria da, ez? Alabak zure ibilidea eustia, ez? Ez dakit noiz arte utxiko joan, akaso geho iskako eskortzean ez dula segin nahi izango, baina nik nahi duen bitartian launin.